Kaixo, kaixo nere super txiki maiteak, zer moduz gaude zuen bizitza sortzen, entrenamenduak aurrera egiten du, espero dut baietz. Badakizu, noiz egiten dugun aurrera? Noski, zerbait ematen dugunean, eta ez guri bakarrik, bestei ere bai. Bai ikasketetan, lagunekin, harremanetan, diruarekin, bai? Gugan bakarri pentsatuz, gutxiago egingo dugu aurrera. Ikusiko duzu bideo hontan zertaz ari naizen. Aurrera supertxikiak eta superfamilia. Ezaztu trilogia ederrenetan dituzula supersekretu guztiak oraintxe bertan ikasten hasteko. Eta web horrian kriston entrenamendua daukazu zure bizitza sortzen hasteko. Ez itxaron, denbora badoa. Lagunartean zaudenean denak ondo pasatzeko ahaleginak egitea ederra da. Zuk egin dezakezu, inguruko lagunak ez badaude prest hori egiteko, ez du funtzionatuko. Arazoa datozenean xumeak izan behar gea. Eta lagunarteko giroan laguntzen jarraitu behar dugu. Eta ondo balin badijua, baita ere, mantendu behar dugu denon onena bilatzearena. Demagun kurtso amaieran bidaien behar dezutela, ikasketa amaiera edo dena delakoa. Eta ikasturtean zehar batzuk kriston ahaleginak egin dituzte eta diru asko atera dute berdindu rifak saltzen, arropa saltzen, baina beste batzuk ez dute deus egin. Gogoratzen duzu txingurria eta xixarearen ipuin hori? Txingurriak udan zehar lan ibilita eta janaria lortu zuen, negu etorri zanean hor zeukan gordeta eta xixarea horreontzan abesten ez ere ingabe, eta gero txingurriari laguntza eskatu behar izan zion. Zuk usten duzu txingurriak, hau da, xixareak merezi dula janaria? Emango alzeniokezuk janari hori. Justu alda janari ematea. Dirua nahi baduzu lan egin behar da eta ez besteen kontura joan, ezta? Goazen lagun taldearekin, adibide gisa jarri dugun bezala, ikasbidaiarena. Batzuk zesango dute, ezin izan rifak saldu, ez nuen denbora izan, kirol partiduak nitun, eta ezin nitun rifak ez arropa saldu. Oztopo horiek gainditu izan balituzte dirua edukiko lukete gaur egun. Demagun ez dudala denbora, planifikatu zaite bazenekien saldu bertzenula. Kirol partida dituzula, bazenekien aprobetxatu are arropa eraman, gurasei laguntza eskatu, ezagunei laguntza eskatu, arropa hori saltzeko. Hau ikusita, badakizu batzuk aitzakiak besterik ez dituztela. Ikusi eta ikasi dezakezu saldu dutenen gandik, galdetu eta informazio eskuratu nola egin behar den. Horrelako bat izan nahi duzuzuk, aitzakia jartzen dituena eta planifikatzen ez dena? Seguro esetz, ezta? Entrenamendu hau ederra da. Nahi baduzu errez planifikatu, zaitezke edo ikasi egin dutenen gandik, galdetu iezaiezu. Ezaztu erronka hauek zure onena ateratzeko direla. Eta zure alde erabiltzen balin badituzu, zure helburura iristeko bidea bezala hartuko dituzu, eta indartsuagoa bilakatuko zea gainera. Kontatu idazu, ados balin bazaude, aurrera supertxikiak eta superfamilia. Ikon volumena, gorputzek eskatzen dehust, bai, martxa, ban, txik, txiki, ban, buelta da bueltak eman, akabu bako, dantzan.
zabarra